ondo. Bai akordaten az, gogoratzen dut Santiago bizperan, 24 egiten zala berbenien, tenisien. Eta berbena horretan etortzen ziren dana guaporik eta herrikuek ezin ginen hor sartzen, baten bat goi mailakuek edo alkate eta alako gauzetan. Baina, ni jotelin zen, berbenie prestatzen zen nire iseku esan, amane aiztie nagusiz esan, bertoko idazkarize, sekretarizie. Eta orduan beragaz bai, umetan jotelin zen arbolatxuk ipintzen, eta horrek zelan diez, faroltxuek, txinuek, eta prestetan, ez da? Prestatzen. Baina horra juten zan jente, hemen bai egon zan, guzturi eta sukarritako beste aldien, baina gehiago, una gehiago etortzen zan, bereneante, arruntatxoak, baina beti, eta goi mailakupe bai, bertoko familiziek zirenak, eta Bilbora bizitzen joan zirenak. Horreia dirudunez. Baina lotorea mantendu eben herriegaz. Bai, etorri itxen ziren, hori bai, beste maila bat zeukaten. Gero maila hori ikusten duzu urti pasata euren nagusita geu apurbet, geu paparratara dugunien, eurek ere normala ikusten izan duguz. Baina orduan beti zuten ziren paparratara eta gu baserritxar edo herriko